Komiki honetan kontatu nahi dut, hain gertu dauden bi herrin arteko diferentzia. Iruditzen zait, gero ez diala hain ezberdinak ere, baina bat ikusiet Tolosara begira edo Tolosa edo Donostira begira, eta bestea Iruñara begira gehiago. Orduan, bi herri alkarren ondoan, baina nolabait ere, nora begiratzen duten alkarri bizkarra eman da bezala ikusi ditut. Galdetu etenean eta, hemen jendeak bertakoak esan diatela, garai baten harreman handia zegoen bi herrin artean, baina gaur egon badakite lehenago lehitzakoak Tolosara juten ziala, aurra jaiotzen zirenean edo institutura edo horrela, eta ja hori nola baitere beste aldera begira dago, eta hoxe, bi herri ezberdin aurkitu ditut, eta zerk bereizten ditun horren aurrean gogo eta txo bat egin nahi dut. Orduan, harresi handi bat jarriet bi herrien artean, eta hortik abiatzen da harresi hortan abiatzen da nire komikia. Bigarren edizioan sartzea ere erabaki genuen. Bigarren horretan hemen izan da Unai Gaztelumendi komikigilea, eta beste egonaldi bat egin zuen, eta bietan gauza bera izan da, artista bat ekarri herrira, eta bertan herrian nolabait eta herritarrekin egon da, bertatik sortu gero herritarri guzti eskeniko zaina. Bi herri hain gertu eta hain urrun gaudela, gu Gipuzkoan da beraien aparron, beti egon omen da hartu eman sendo bat, eta momentu honetan hartu emana badago, baina sendotasun hori falta du, eta igual izan lehike bide bat sendotasun hori lortzeko edo hori indartzeko. Proiektu honekin ikuste gendun haserako bide bat izan zitekeela,